Neharrak igesten zian, no? Emozioz josita, oso pozik. Erronka latza ginak gaun eskuartian, jo gainak entozen laurteko gestillotik, gure ustez gestillo ona itetik, eta pixkat hori ere epaitzen da hauteskunde hauetan, eta irabazi izana guretzat oso positiboa. Hor, tentzio nabaretzen zen, Enberdura plazan tentzioa zehola ez, azkenengo zenbaketan arte, maitan botuak bi aldiz kontua berri izan dira. Ba, numeruak ikusi arte, behin hasi ezin ospatzen, nimentzat olakoa naiz, eh? Numeruak itxi arte ospatu ezin ikusten zen aurretik gine joa zela mai guztitan, eta ba zehola irabazta gine kaula. Tentzioakin, baina pozik, oso pozik. Zolik esan dago momentua. Bai, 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 emozionantia. Onera horretik, azte gura nola bizi izan duzu? Oso gorra. Bai, gorra, tentzioz betia, nik uste kanpaina beha, bueno, ezaguna zaigu, eh? Bai hemen, bai Gipuzkoan, Hego Euskal Herri guztian oso kanpaina gorra jundala, zikina, aspektu askotan gainea, eta horrek, benetan, tentzioz, eta inzertidumbre puntu batekin, naiz eta jakin, gure ustez mentzak kudeak eta ona indala. Tentzio horrekin aietu da, eta gero tentzio alertu inda. Ba, ikusi diala, ikusi berko etzian gauza batzuk ere bai. Azken momentuko mezuak, oso mezu gaiztuak, gezurrak tartian gainea, bueno, kanpaina junda orokorrian horrela, torrek sortu du baitare tentzio puntu handia. Nik usten dut askotan aipatu izan deula eredu aldatzen nahi gala, eredu aldaketa askartu degula, baina aldaketa hori handik puzka falta zaigula, eta hurrengo lau urteetan horretan zentratu berko deu. Eredu hori aldatzen segitzia. Alare, EH.Bildu alderdi izan da boskatuena, botu kopura galara bera indu zehose, bai. Kasantan EAJak iuen du bai. Kopur hori. Bai. Ose ondorio, ose balantza daitez. Bori, ba, kampaina gorra jundala, espero genula, nik uste dut alde guztiek geneukala irabazteko zea hori, inorrez dugu engainatuko, alde guztiek. Eta tentzio horretan, ba, gu batzuk jetxi geha, behak ijodia, baina bueno, 141 boska gehiago eta urte klabia zamenetan. Eta bihartik aurre? Ba, herriaren zat, lanian segitzia. Zena, et, la urtea betan herri guztiaren zat indeu lana, kolore desberdinetako pertsona eta instituzioekin harreman dugea, eta saiatu geha gauza gaurre ateatzen, da bihartik aurreare bai. Herriaren alkatea naiz, eta herri guztiaren zat aginduko.